Pues ya lo han visto, y parecía que todo era llegar y desfilar. Buenas noches. Estimado audiencia, esto es Arbisteak 2.0. Eta badirudi guri ere hispanitatearen egunak eragin egin digula. Haize erauntzi horrek harrapatu gaituela. Baina guk egia esan nahiago dugu indioaren egin, ez da Galder? Bai, eta indio artean edo jatorrizko herrien artean ere pasa dugu eguna, eta ez dakit jende askok ospatu zuen herri honetan hispanitatearen eguna, baina ziur gaude jende askok munduan ospatu zuela Ameriketako herrien egunak edo independentziak eta bar, ez? Horrela da, eta horrela ikusi dugu guk ere sarean bertan, ezta? Sarean ikusi daitezke nafarroan.com edo apurtu bezalako gunetan. Bai, hor ikusten dugu bideo bat, egiten duena nafarroan.com jarri duena eta laburtzen duena Iruñan egondako ekitaldia. Eta, nafarroan.com horretan pixka zentratuko gara. Aipatu dugu beste batzuetan, baina egia esan gustatzen zaigu horri alde hau, ez? Nafarroako informazio asko jasotzen du eta, edukiz nahiko betea da. Berdin izan genezake apurtu.org webguneari buruz, izan ere apurtuk, telebista bat ere egiten du bestean beste, eta Nafarroako errealitatea ikusten du, batez ere ikuspegi antirrepresibotik. Eta ekin klikek, Nafarroan ere oinarritua, baina Euskal Herria osoan ibiltzen dira eta argazkiak egiten dituzte. Eta argazki horiek jarri, modu libre batean, erreportai txukunak eta fotoperiodismo hori edo prestigiatuz, ez? Esango genuke, ekin klik dela nolabait, sareko aktivista argazkilariak direla. Bai. Hori ikusten dugu atzean Simon Bolibarren irudia eta Bolibarrera ere joan beharko gara egun hauetan, ez? Egia da, independentziak aipatu ditugu, Amerikar herrialdeetako independentziak, eta Bolibarren eta Gernikan hori ospatuko dute asteburu honetan bertan internazionalistek. Bai, kontzertuak, ekitaldiak, Bolibarren eta bai Gernikan, eta, badirudi giro ona ere egon daitekela. Ez da bakarra, asteburu honetako plan bakarra, asteburu nahiko betea dago kontzertu eta bestelako ekitaldiekin. Ikusi duzue, hau da Red Hot Chili Peppers eta ordizin egongo dira asteburu honetan Eskozia eta Euskal Herriaren arteko aneikidetza edo senidetza hori irudikatzen. Baina Eskozia aipatu eta Eskoziarako bidaia piztu zaigu guri ere. Eskoziari buruz jakin nahi dugu eta horretarako Wikipediara jo dugu, ez da Galder? Bai, hori ikusten dugu Eskoziako gaelikoz eginiko Wikipedia, gd.wikipedia, txikitxoa, 8.000 bat artikulu, baina lanean ari dira, oso hizkuntza minorizatua da. Edo Euskal Herrian daukaguna, euskarazko Wikipedian, Eskoziari buruzko ataria, Eskoziari buruzko informazio guztia, euskeraz, bertan aurkitu daiteke, beti ere gehiago datu daiteke, Wikipedia guztietan bezala. Edo, Wikipedian ere irudi libreak, autopatu dugu, Welcome to Scotland edo Failte gu alba, ez dakit nola euskatuko den, baina horrelakoa. Eta Wikipediatik blogosferara joko dugu eta Bitter Nation izeneko webgune horretan Eskoziar blogosferari buruzko artikulu bat topatu dugu eta bertatik lotura asko Eskoziako blogarin artean bidaiatzeko. Hor daukagu Scottish Roundup izeneko bloga ere gunea eta nolabait Eskoziako blogen berri ematen digu sarean, baina badute ere horren Twitterreko bertzioa eta Twitterren jarraitu daiteke Eskoziar jario guzti hori eta alde horretatik interesgarria iruditu zaigu Twitterreko gune hau bera ere.
Ez da Eskoziari buruzko blog komunitate bakarra, baina bai pixkate osorik, nahiko osoa dena, ez, Eskoziari buruzko informazioa jasotzeko. Baukagu beste hau Byte Green Scotland, biltzaituena dioz, ekologiari buruzko 25 blogi garrantzitsuenak, Eskoziari buruzko 50, edo 100 blog garrantzitsu Eskoziako mugimendu ezkertiarren inguruan, ez? Nahiko osorik dago blog komunitate hori. Eta guri ere iritziko zaigu unea, baina unea nonbait iritsi da Euskal Herrira, Goierrira, eta besteak beste jaialdi potente bat antolatu dute asteburu honetarako. Ez bakarrik musika, herri kirolak, hango kirolak, demak, pailazoak, denetarik egongo da, eta alde horretatik interesgarria oso Eskoziako eta Euskal Herriko anaidete hau. Bai, eta han egongo diren berri txarrakekin, Red Hot Chili Peppersekin batera, usten zaituztegu, Maravillas bideoaren zatitxo honekin. Hau izan da gaurko ekarri nahi genizuena, bi bidai munduan zehar, baina ez da gauza bakarra, orain aipatu nahi dugu azken aste hauetan sarean bolo-bolo dabilen bideo bat, fenomeno bat, Kit izeneko bideo batzuk, eta asko daude, YouTubeen bilatuta 7 edo aurkitu daitezke, baina bi bereziki aukeratu ditugu. Lehenengoak pelikula bat, Desfiladero de la Muerte, agian ikusi zuen arratsaldeko western horietan, siesta orda motan zeutenak. Eta bigarrenak Joselito euskeraz da maigu, eta bideo hori batez ere sarean bolo-bolo ari da zabaltzen edatzen, eta guk ere kultura eta Euskal Herria eta guri buruz munduan esaten direnak interesatzen zaizkigunez, pentsatu dugu bideo gomendio bezala hemen aurkeztea. Hori da, hurrengo astean ikusiko dugu gehiago eta gian jakingo dugu zer den Kit honen atzean izkutatzen den guzti hori. Eta suerte pizka batekin sustatu nire ikusiko gaituzue. Aio! Dice que nos encontramos cerca del río Missouri. Contéstale. Dile que acamparemos en la ciudad de Independence. Cuando llegue el otoño te diré lo que quiere mi tamboril. Sin que nadie me logre ver saltaré las tardes de tu jardín. Al pie del olmo rústico voy a cortar una flor. Al pie del olmo rústico quiero entregarte mi amor. Hau da variada torenea, neu jakingo deteregin. Hartasura era paleana, poro aratelagin. Lara, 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 lara.